Kaixo, arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Iratzar kafe hontara. Gaurko solasaldirako gaia transizio ekosoziala Euskal Herrian izango da eta Iratzar Fundazioak bildu gaitu gaurko Iratzar kafe hontara Mirene Begiristain eta ni neu, Pei Otxandiano. Hasteko aurkezpen txiki bat, Mirene Begiristain ekonomia irakaslea da EHUn eta agroekologia gaietan ikerlaria. Eta ni neu, Pei Otxandiano, gaur egun EH Bilduko programa arduraduna. Gaurko gaia esan bezala da, gai bat aktualitate osokoa, transizio ekosoziala eta saiatuko gara 45 edo ordu bete inguruko solasaldi hontan, gai honek dituen ertz ezberdinak jorratzen, gurarteko solasaldi moduko hontan. Maitetik hastearren, Mirene, Emilio Santiago, ez? Sortuk ekainean antolatutako jardunaldietan esan zuen esaldi bat, nahiko zer esan eman zuena, ez? Orduko saio hortan eta momentu baten bere hitzaldiaren momentu baten esan zuen tanto de crecimiento como sea posible, tanto Green New Deal como sea necesario. Ados zeundeke esaldi edo esapide honekin? Bueno, ez dakit zeuk zer pentsatzen duzun, horren inguruan, eta irakurri nauen edo entzun nauenean hau, torzen dut, asko entzuten da orain, zer da deshazkundea, eta ez dakit zenbateaino esan dezakegun, tanto de crecimiento como sea posible hori, ez? Zer dan deshazkundea, azken finean deshazkundea nik uste badala, kontestu bat, testu inguru bat, datu bat ematen ari zaiguna, eta esango nuke hainbat pertsonak dagoeneko deshazkunde horretan, deshazkunde hori bizitzen ari garela edo ari direla baita ere, ez? Edo aspaldian behintzat, beste lurralde eremu batzuetan bizita hasita daude, ez? Deshazkunde hori lotuta dagoelako nik uste batetik materialen agortze kontestu bati, eta beste alde batetik baita ere hainbat bizitzen, ez? Espoliazio bati ere bai, ezta. Eta orduan, kate global honetan non dana dago nolabait konektatua, deshazkunde horri kontestu bat da, nahita nahi ez gertatzen ari dana eta gertatzen jarraituko duena, nolabait lotura baduelako gure eredu sozio produktiboarekin, sozioekonomikoarekin gaur egun, ez? Orduan, ez dakit ados nagoen edo ez egia esan azalde horrekin nola dagoen formulatuta, baina iruditu zait deshazkundea dala testu inguru bat hor dagoena eta nahita nahi ez bizitzea tokatuko zaiguna, ez? Eta gero begarren zati hori, ez? Green New Deal hori, ez dakit zer pentsatzen duzun horren inguruan, baina nolako Green New Dealak eta garapen iraunkorreko helburuak eta askotan badira proposamenak beraien jaiotzatik igual ja antzuak jaiotzen dirana, zen planteatzen dira batzutan proposamen batzuk tabla rasa bat edo eginda eta abia puntuko diagnostikoak ez dakit zenbateaino dira oso kokatuak. Konturatzen naiz adibidez garapen iraunkorreko helburutan 8. helburua hazkunde ekonomikoa ari gara, ari da, ez? Eta, gauden kontestuan horrelako garapen iraunkorreko helburu bat planteatzea, ez dakite zentzua baute duen, ez? Eta Green New Deal horretan be, ez? Oso lotuak daude gaur egun Next Generation diru laguntzak planteatzen ari diran plan estrategikoen diru banaketekin, ez? Eta digitalizazioari eta benetan sektoreen transizioa ez da gizien bateraino benetan dauden horretaren fokatuta eta ez haute gauden kapitalismo berri eta berde eta digital horren berrasmatze edo berkokatze bat beste buelta bat, ez? Orduan, uste deshazkundea badala testu inguru bat, nahi eta nahi ez gertatzen ari dana eta ezain beste ideologia bat, eta aldi berian olako proposamenak etortzen direnak instituzioetatik ulertuta instituzioek ardura handia dutela planteatzen direnean proposamenak proposamen horiek
lurreratuta egon behar direla, ez? Kokatuak baita ere nondikan abiatzen garen, ez? Danok ez garelako abiatzen igual, ez? Leku beretik dauzkagun erronkei erantzuteko. Eta ni pixkat hortik hausnarketa hori, ez? Sortze zaitola hori entzunda, ez dakit zeuze. Bueno, nik uste dut nahiko kostiente garela denok baia planetak, ez? Jo duela bere muga biofisikoekin edo bueno, azkundeak eta sistema honek kapital metak eta oinarri daukan eta azkundea behar duen. Azkunde etengabea behar duen sistema honek jo duela planetaren muga biofisikoen kontra eta beraz ezin daitekeela hola jarraitu, ez? Eta gero badaukagu krisi ekologiko handi bat eta horren adierazpen gordinetako bat dena klima larrialdia. Datozen urteetan, ba, jokoan dagoena da, ni ustez, ba, hori, segurtasun muga hori gaindituko duguna da, ez? Gutxi gora bera, ba, 1,5 graduko beroketa global hori gaindituko dugun. Ez? Atzo bertako uste datua diela, Nazio Batuen erakundeak esan da, herri montan, 2,5 gradutik gorako beroketa baterantz, zela zuzen-zuzenen, ez? Beraz, datozen urteetan jokoan dagoena da, ia segurtasun langa hori gaindituko duen eta ondorioz zen mundutara goazen, ez? Gaindituz gero, ba, horren kalte ekologikoak eta ondorio sozial eta ekonomikoak izango dira suntsigarri, ez? Galdera da, halako testu inguru baten, biztan da honek eskatzen duela aldaketa erabateko bat, ez aldaketa erradikal bat, eta dena hausitan jartzea, kapitalismoaren muina hausitan jartzea, azkundea, kapital metak eta ondorioz, eta bar, eraldaketa du nola enfokatu, ez? Nondik egin, jakinda ze gizarte mota dauzkagun, eta ze zibilizazio eredu eraiki dugun, ez? Eta hortan ikustu dut, ez aldi honek, bai ematen duela enfoke bat, ez? Badago, ikustu dut, ba, ekologismoaren bueltan eztabaida bat edo, ez? Hau da, ba, pixkate batzuek ikusten dute bueno, kolapso zantzuak ikuste ditu gure bueltan, eta orduan ba, posizio bat izan daiteke, bueno, utzi dezagun sistema kolapsatu dadin, ez? Eta kolapsatzen den egunean, ba, erekiko dugu bestelako sistema bat, eta benetan sistema jasangarri bat bizitza erdiguna jarriko duen, ez? Eta gara egon daiteke bestelako ikuspegi bat esaten duena, ba, hori, pixkat, lehenengo eta behin, ez? Edo zein transizio pixkat abordatu baino lehen, ba, kapitalismoa gainditu egin behar dela, ez? Eta hori, ba, pixkat, ezkerrak etorkiz iraganean izan dituen, ba, eskema ideologikoa baliatuz, ba, historia bitan zatituko den momentu baten bila edo, ez? Da bilen beste pentsaera bat, ez? Nik uste dut kapitalismoa ez dela etengo, hau da, kapitalismoa krisian dago, krisia sistemikoa da, baina kapitalismoak iraungo du eta kapitalismoa birmoldatu daiteke forma berrietara. Eta ez dut uste mende honetan historia bitan zatituko denik. Hau da, ez dut uste baldintza historikorik dagoenik ba ezkerretik halako iraultza total bat gerta dadin eta hortik egun batetik bestera, ez? Bestelako paradigma bat inposatzeko gaitasuna gaitasun politikorik gaurko munduan, ez? Edo horako zantzurik ez dut ikusten. Orduan, halako testu inguru baten non, mundua amilde gira doan, baina ez den posible erabateko iraultzarik, eta dauzkagun gizarteak zein da pixkat arazo potoloni heltzeko modua, ez? Edo enfokea, ez? Eta hortan, ba, nola uztartzen diren beharrezko eraldaketa sakonak, eta horrek behar dituen ibilbide egingarriak, ez? Orduan, hortan, ba, nik uste dut honek pista batzuk ematen dituela, ez? Oda, nola garen gai, albesteko borroka kulturala egiteko bestelako bizira batzuen alde, eta horrekin batera nola goazen gaurko baldintzetan, ze, gaurko baldintza kapitalismoen baldintza dira, ba, bizi dugun sistema kapitalista delako, merkatua kapitalista delako, gaurko baldintzetan edo baldintza hauetan aurkitzen ditugu zirgituen bidez, ba, transizioaren ibilbide bat ere egiten. Ez. Ba, nik uste dut hor, baintzat, ba, pista batzuk ematen dituela nola pixkate enfokatu garai hau, egiten zait, bere zaitasun guztiekin. Bai, dena den hor,
ba, kapitalismoaren bermoldaketa eta ikusten du gainera, ez? Ba, egiten, bueno, ikusten ditu hainbat proposamenak, ez, zentzu hortan greenwashinga deitzen diran hoietan kokatzen diranak edo bestela, ez? Nik uste kapitalismoa oso jabetuta dago merkatu nitxo bat daukala horre bai eta bat daukala ibilbide bat hor. Baina aldi berean ba bueno, bai uste dut badabilela hor arrakala bat irekitzen eta ni da gai bat bereziki interesatzen zaidana eta da azkundea orain arte ulertu izan dugula bizitza onaren sinonimo gisa, ez? Eta ikusi dugu ba azkundeak eraman gaituela ba pandemia batera edo etxeratze batera edo pandemiak eramaten gaituela, ba, lan baldintza prekarioetara, edo ez, nola baiteko ba, bueno, ba, distopiaren estenatokiak, ez, gaina oso ba, moda jarri direnak batzutan, ez, edo inkluso ematen du, ba, esaten dana, ez, beste planeta batera bizitzeko inkluso proposamenak egiten dira, ez, baina horiek guztiak azkundearen logikari lotuta daude, eta uste dut badagoela zentzu horretan ba bueno, ba desazkundea zer dan eta desazkundea ulertzeko bide bat egiteko, ez? Eta hori lotzen dute subjektibitateen eraikuntzarekin. Ni bereziki interesatzen zait hori ba nolabait kontestu berri hauek irikitzen ditulako segurazki bide desberdinak direnak pertsona desberdinontzat. Ez duelako berdin ikusten gai hau ba igual gure generazioan egon gaitezkenak eta gainea bueno, ba, klase eta oso kontestu jakin bati lotua gaudenak edo 20 urteko gazte batek, ez? Edo beste lurralde batetatik etorri dana ona lanera, ez? Eta bereziki egiten zait interesgarria ba kontestu honetan subjektibitate horien nola eraikitzen diran, ez? Eta uste horrek bai ekartzen duela ba segurazki ba behitik gora gauzak bestera batera eraikitzeko modua eta kaso bestelako eredu produktibo batzuk ere eraikitzeko moduak, ez? Ez dut uste lana ulertzeko modua gu daukaguna edo gazteek uki dezaketena edo denbora zer dan eta zertan erabili nahi dut nire denbora edo epe motzean ba ze gauzak kontsumitu nahi ditut edo zeintzu dira nire kontraesanak edo krisi ekologikoa bizitzekoeko ansietatea bera, ez? Nola lerrokatzen duten atzo bueno, eki genduen 1,5-ko gaina, ez, ba, gradu eta erdiko kontu honekin, topaketa bat Madrilen, eta ba, zeuden gazte batzuk, futuriblen inguruko tailer batean, erabat kokatuta metaversoaren kontestu horretan, ez, eta ematen du urrun daudela, baina, uste, subjektibitateen eraikuntza horretan, ekoansiedadeak eta metaversoa oso gertu dauden, elementuak direla, ez? Eta uste dut horiek inpaktatuko dutela zertara dedikatuko diogun gure denbora, zer egin nahi dugun, zer nolako eredu produktiboa eraiki nahi duten ondorengo generazioek, zertan gastatu nahi duten, baita ere. Eta uste dut ez garela igual ez da kokatzen ere zer nolako bestelako eredu sozioproduktiboak eraiki alditugun, eh? Ez dakit imaginazioa ere krisian ote dagoen, zentzu horretan gure aldetikan imaginatzeko kapitalismoaren ez dakit desagertze bat, baina bestelako eredu sozioekonomikoen ekoizpen edo eraikuntza bat eta dena den uste dut hori dela prozesu logika batean eraikitzen ari dana, ez? Eta nik horregatik ikusten ditut bi estenatokiak dira, batetik askoz ere beste generazio batzuk beraien subjektibitatea zerekin eraikitzen ari diran eta hor kokatu aldan estenatoki bat batetik eta gero bestetik kapitalismoak euki dezaken transizio desordenatu baterako estrategia propio bat
horrek gainera barne produktu gordinaren hazkunde negatiboa, baina asimilazio prozesu bat eraikiko duena, ez? Ba, gero eta baldintza okerragoak, baina asimilatzen joango garena. Eta gehiago ikusten dut olako talka bat edo olako bi estenatoki ikusten ditut, ez? Ba, beste era batera bizi eta eraiki daitezken subjektibitateak eta kapitalismoak zer nahiko duen, ez? Guk asimilatzen joatea, ez? Subjektibitate horietan, ez? Eta hor ikusten dut joko eremu bat igual ez duguna oso ondo identifikatzen. Izan ere iruditzen zait ba, benetan bestelako alternatibak edo mugetan daudenak eta beste generazio batzuk oso gutxi entzuten ditugula, ez? Beraien abotza ez dagoela oso presente holako eztabaida hauetan eta bai, ba, gehiago entzun behar ditugula, igual, besten batzuk, ez? Ni uste dut, egia dela, nolabait, kapitalismoaren oso fundamentu oinarrizkoak izan diren gai batzuk, datozen urteetan egongo direla inoiz baino kuestionatuago. Eta pandemian ikusi zen, ez? Ba, pandemian hartu ziren hainbat politika, ba, orientazio argiki sozialista bat daukatenak, ez? Erteak dira salarioak nazionalizatzea. Hori da erteen figura hori da. Salarioak nazionalizatzea. Hainbat produkturen prezioak finkatu zituen estatuak ba, dekretuz. Planifikatu zen bakunazio masibo bat, ez? Modu antolatuan, gero sartuko gara farmazeutiken eta negoziatzetik zegoen noski, baina estatuak gaitasuna izan zuen planifikatzeko ba, bakunazio masibo bat, ez? Hortarako, ba, behar da, estatuaren boterea eta gizarte antolatzeko eta beste, ez? Hau da, merkatuak ez duela bere kabuz funtzionatzen. Esko ikusezinaena mito bat dela. Etengabeko hazkundearekin ezin daitekeela jarraitu. Dira, zerbitzu publikoak oso importantea direla eta beraz, estatu indartsu bat funtsezkoa dela. Badira gaiak, badira elementuak, ba, bueno, ba, garai baten neko bazterrekoak momentu batean izan dira. Egon da hegemonia neoliberal bat, nik uste dut krisi, kapitalismoaren krisi sistemikoak ekarri duela neoliberalismoa ez dela gai ziurtasunak emateko, ez dela gai horizonte egonkor bat edo eskaintzeko, eta hori erori da. Horrek ez du esan nahi, neoliberalismoak ez du ni jarraituko, ez? Edo, baina ziurtasunak eskaintzeko gaitasuna baldu, ez? Beraz, hor, baude zirrikitu batzuk oso importanteak eraldaketa erradikalak pixkat planteatzeko, zentzurik honenean. Baina horren parean badago nik uste dut beste mehatxu bat eta da ultraeskuinarena. Osea, nik uste dut dauzkagula gizarte batzuk, hori, hau antropologia neoliberal bat eta baldintza kultural batzuk oso zailak alako testu inguru bat abordatzeko. Osea, dauzkagun bizierak dira sozialki onartuak. Nik uste dut orokorrean, ez? Eta eskubide asko metatu ditugu, eskubideak batzuk komi artean eta bete beharrak gainetik kendu ditugu, ez? Hori da bizkat antropologia neoliberal honek ekarri duena, ez? Eta ba jendea ez da egongo nik uste dut bere eskubide horiek borondatez alboratzeko oso prestu, ez? Ez du gastu behar ba bizi gara munduaren leku privilegiatu baten eta segurazki eskubide bezala interpretatu ditugun gauza batzuk, ba, ez diela, hainbesteko eskubide, baldin eta justiziaren nozio gutxinekoa baldin badaukagu klima larrialdiaren testu inguru historikoan. Ez? Eta uste dut hor, eskuinak asko daukala irabazteko, edo joko zelai oso importante bat daukala. Eta nik uste dut gainera borroka kultural hori momentuan irabazten ari zaigula. Ez? Hau da, nik ikusten ditut alako, nola da, planteamentu ba, erreakzionario batzuk oso arriskutsua diena, ez? Konspirazioaren teoriak, ez? Pandemian ikusi genuen, ez? Bueno, ba, arazo komplejoei, ez? Heltzeko dauzkagun zaitasunen aurrean, ze, zogazki giza kondizioak behar duena da, ba, arazo komplejoei aurrean soluzio errazak bilatu, ez? Eta soluzio errezik ez dagoenean, ba, bilatzen duguna da, ba, hori, soluzio ez diren soluzio errazak, ez?
Oan, ba, virusa txinuak jarri dute, edo estatu bat horre jarri dute, edo da, gure bizitza kontrolatzeko dagoen konfabulazio mundialoa, sistemarena, kontrolatu nahi dituztelako, eta beste, eta beste. Klimarekin eta krisi ekologikoaren ikustut badagoela, ja, ez? Forma hartzen ari den bestelako bizkate erreakzio bat eta eskuina erabiltzen ari den, ez? Hau guzti hau muntaia bada, ezkerrak asmatu duen zerbait, gure bizitza kontrolatzeko, desastre ekonomiko izugarri bada, eta negazionismoaren pixkat planteamendu horrek nik uste dut aldaera ezberdinak izango dituela eta hortan eskuinak badaukala ba, lurzoru abonatu bat, ez? Beste beste honek ekarriko du gure bizitza materiala, gure bizitzen esfera materiala gutxitzea eta horrek ekarriko du ba, eskubidetza hartu ditun gauza batzuk renuntziatu beharko ditugula eta orokorrean gizarte hauek ez daude prest prozesu horiek gogoan ez hartzeko, ez? Orduan nik uste dut hor ezkerrak sekulako erronka daukala. Eta hor atentuz ibili behar dugula, ez? Orduan zentzu horretan importantea dela utopia argi bat izatea, ez? Eta ambizio hori, ez? Ba, bestelako biziera batzu, bestelako gizarte batzu, bestelako sistema sozial eta ekonomiko bat, ez? Behar du. Bizitzak ba, sostengatzeko eta bizitza posible izan dadin eta bizitza osasungarriak izateko eta bar, baina behar ditugu ziurtasunak eman, ez? Eta ziurtasunak emateko pizka esan duzun prozesu logika hortan behar ditugu proposamen sendoak bide hori egiten joateko, ez? Orduan nik uste dut hor oreka bat behar dugula. Bestela, ba mehatxuak era handia direla. Bai, bai, eta bueno, pues, planteatzen diren askotan, ez? Eszenatoki hoietan, ba bueno, ba distopien artean, ez? Ba ekofasismoarena oso presente ustete dagoela, ez? Eta horregatik iruditzen zait ba aipatzen ari zinanean, ez? Ba ezkerretik egin al ditugun proposamen hoietan, horregatik da hain funtsezkoa subjektibitateen eremu hori esploratzea. Zen azken finean da zer behar dut bizitzeko, ez? Eta beharretan zentratze hori, ez? Nik uste horrek erantzuten du askotan muinean dagoen ari, ez? Eta pandemian ikusi izan, ez? Zer da esentziala, ez? Zer behar dugu esentzialki bizitzeko, ez? Ba, bueno, pues hor ikusten da, ba energia bada, noski behar esentzialetako bat, etxe bizitza, ez? Elikadura, ura, osea badaude behar batzuk ba bueno, segurtasuna hori gaina eskaintzen dutenak, bai? Eta nolabait eltzealdea leno desazkundeari lotu dieguna, desazkundeak testu inguru horretan planteatzea ba bueno, ba, bai eraman beharko luke beharren analisi honek segurazki desazkundearen testu inguru batean ba bueno, ba simplifikazio batera, ez? Ba murriztu beharko ditugula gure konsumo patroi batzuk eremu batzutan, ba mugikortasunean, edo bueno, ba gure identitateari lotutako adierazpen pertsonala, ez? Ba kosmetikan eta arropak eta, ez? Igual bestelako logika batzuk pentsatu beharko ditugu, askotan identitate horren eraikuntzan garrantzitsuak bihurtu zaizkigunak, ez? Azkeneko urte hauetan, baina beharrei erantzuteko moduan egongo bagina eta gure egitura produktiboa ere egokituko bagenu horretara, ba ziurtasun bat ere planteatuko litzateke adibidez lanak daukan baitare, ez? Edo lan faltak edo, ez? Berregituraketa produktibo horrek askotan ba sektore batzuen murrizketak sortu dezaken ba inseguridade bat, ez? Edo, ez? Orduan, nik uste beharrei begiratzeak eraman dezake berriro ere bazterrean geratu diran gure dependentziak, ez? Elikadura dependentziak, energia dependentziak eta erdigunera ekartzea, eredu produktiboak nolabait eraldatu eta hoietan kokatzea, adibidez, ez? Gure sektoreen berrantolaketa produktiboa, ez? Eta ni gustet hori ziurtasuna, claro. Horrek aldaketa bat ekartzen du eta ziurtasuna eskaintzeko ausardia ere eduki behar da. Eta iruditzen zait hori badala bai da erronka bat, ez? Instituzioetatik nola bueno, pues planteatu behar diran
proposamen ausartak, ez? Eta ulertuta, ba hor badagoela borroka eremu bat, ekofasismoa hor dagoelako, ez? Baita ere. Baina bueno, nik uste beharrei erantzuteko proposamenak eraiki ezkeoz, horrek ematen du ziurtasun bat, ez? Bizitzak eraikitzeko. Eta nik uste hortik dagoela bidea, ez? Eta hori oso lotuta dago gure subjektibitateak zerrekin eraikitzen ditugun. Eta etorkizuneko generazioak ere zerrekin ari diran eraikitzen, zein dira beraien desioak, lana nola ulertzen duten, ez? Eta hor, uste, elkarrizketa, interlokuzio sakon bat ireki behar dugula, ez? Benetan, beraiek identifikatzea, beraien etorkizuna badagoela baita ere egiten ditugun proposamen horietan. Eta bueno, pues horre badagoela bide bat iruditzen zaite egiteko. Eta ez dugula gehiegi, ez? Sakondu horretatik. Eta gero, bueno, botatzen dizute, igual beste zera bat, ez? Eta da, horre ere, zenolako gobernantza ereduak eraiki behar dira elkarrizketa berri horietan. Zen ez dakit zenbateraino nahi dugun edo nahi duten konprometitu gehiegi, asko edo gutxi, ez? Proposamen eraikuntza horretan, baina bueno, modu aske edo askatzaile batean ere, zenolako bideak eman nahi dira modu ausarta batean, bestelako gobernantza benetan partekatuak, ez? Parte hartzaileak jakasi nahiko zaharkitua geratzen zaigu horretaz hitz egitea, zen, ez? Baina benetan partekatuak izan daitezken gobernantza eredu berri batzuk beharrak eraikitzeko, beharrak asetzeko eta beraien eta guren subjektibitateen eraikuntza horiek hor, bueno, ba identifikatuak sentitzeko, ez? Ez dakit gobernantza eredu horietan zuk zer imaginatzen duzun edo zer daukagun hor, ez? Benetan larrialdi krisi honetan erantzunak edo igual eukitzeko, ez? Bai, ni igual ni uste dut, osea, denok ados bagaude garai hau, ez? Dala arriskuz betetako garai bat eta garai bat gizadian historian gertatu ez dena, osea, zibilizazio urbano industrial honek jo du planetaren muga biofisikoen kontra. Eta aldaketa handi bat gertatzen ez baldin bada, desastre handi batera goaz. Hori uste dut zientziak demostratu duela eta gainera, hemen denbora faktore importantea da. Zer, ez daukagu nahi dugun denbora guztia egiteko, zientzia dioskuna da, atzo bertan, ez? CO2 emisioak edo behotik efektuko gazen emisioak ez badira drastiko egin murrizten amarka dontan, ba gero ja hor pairatu beharko duguna desastre ekologiko izugarri bat amarka da askotarako, ez? Eta beraz, hariko ginateke gure bizitzak, baina atzeti datozen bizitzak hipotekatzen, ez? Denok argi badaukagu, hau arriskuz betetako gai bat izateaz gain aukeraz betetako gai bat ere izan daitekeela, ez? Nik uste dut ezkerrak Euskal Herrian eta ezkerreko independentismoak egin behar duela lehenengo eta behin ariketa zintzo bat. Egin behar dugula maila indibidualean gutako bakoitzak gizarte bezala eta herri bezala, ez? Zein da gure eskala fisikoa testu inguru honetan, ez? Osa, eta hortan, eztabaida energetikoa balio digu, ba, hori, dimensionatzeko non gauden, zer garen. Zer garen krisi ekologikoaren testu inguru historikoan. Konsumitzen ditugu hiru planeta kasik, Euskal Herriak, daukagu, beraz, sekulako konsumo energetiko bat, gure konsumo energetikoaren ia eguneko eguna fosila da, erregai fosilen, erregai fosila dauzka oinarrian, eta gainera kanpotik hartzen du energia guztia, ez? Harreman komerzial injustuen bitartez, beste nonbaiten, ez? Pairatzen da. Erregai horien ekstrakzioa sortzen dituen kalte ekologikoa ekartzen ditu ona, erretzen ditu sekulako CO2 emisioa dauzkagu eta horrek beraz jartzen gaitu gure lekuan, ez? Eta pentsatuko bagenu guk zen motako Euskal Herria nahi dugun, zen motako ongizate irudia daukagun buruan, ez? Galdera zer sartzen da ongizate irudi hortan, ez? Sartzen da zaintza sistema publikoa, sartzen da zerbitzu publiko sendoak, sartzen da elikadura sistema bat, sartzen da pentsio duinak, sartzen da hezkuntza sistema gaur egungoa baina askoz hobeago bat. Bueno, guzti horrek
ze zenbaki energetikoa dauzka. Azken finean, ba, pos, izango dugun harremana ingurumenarekin, biosferarekin, ez? Planetarekin, ba, neurri handian horrekin dago lotua, hau da, zein da gure eskala fisikoa eta gure ekonomian esfera materiala zenbatekoa. Eta hori zuzen kilotua dago energiarekin eta eta zenbaki energetikoekin, ez? Beraz, pentsatu, hiru planeta konsumitzen baditugu, zenbat murriztu behar dugun eskala ba, onargarri batera sartzeko, ez? Eta hori nola egingo dugun. Bai. Jo, ba, esaten ari zarenean hau, etortzen ari zait, ba, orain bolo-bolo dabilen ikerketa honen emaitza, ez? Estitxu Bilamor eta Ekopol ikerketa taldea etxukoak argitaratu dutena, eta hor egin dute, ba, gure aztarna energetikoaren neurketa hau, ez da? Eta bueno, pues, hor badago, badaude bi ideia uste oso interesgarriak direnak, ez? Bueno, batetik esaten da, bueno, ba, pertsona bakoitzeko konsumitzen dugun energia primarioaren bueno, erdira jetxi beharko genukela, ez? Eta hor bi ideia planteatzen dituzte, ez? Batetik, gure konsumo energetiko horretan, gure aztarna energetikoan, hobeto esan da, ehuneko hirurogeita hamarra ia, ez, ehuneko hirurogeita hamarra pasa, datorrela zeharkako konsumotik, hau da, ez da ala zuzenean bueno, ba, argindarra edo mugikortasuna eta etxean baizik eta gauzetan, ez? Jaten duguna, jazten garena, hortik datorre, hor konsumitzen dugula zeharkako ondasunen konsumoan dagoela gure konsumo energetikoa handiena, orduan gure bizimoduari interpelatzen dio zuzen-zuzenean, ez da? Hori batetik. Eta gero bestetik ba, neurtu dute nola komunitatean bizita ba, konsumo hori murriztu egiten den, ez? Eskala kontua ere garrantzitsua dela, ez? Ba, pertsona bat bakarrik bizitzea edo hiru pertsona edo partekatzen baldin baditugu, ba, gure etxeko tresneriak, ez? Beraiek konparatu dute Gasteizeko errekale horreko lagina bezala hartuta edo nahi desateko, ez? Eta horri ikusten da, ez? Ba, kaso, ba, auzoen horrek eskatzen du baita ere, ba, etxe bizitza eta auzoen antolaketa, berrantolaketa bat, gure bizimodua pentsatzeko eta egituratzeko beste modu bat. Beraz, ez da bakarrikan planteatzea, ba, bueno, kanpotikan dator konsumitzen dugun energia, eta, bueno, energia segurtasunean kokatuko ginake, hemen ekoiztuko bagenu, baina horrek ez du ordezkatze logika batek, ez du eraldatzen, ez? Nolabait, kontestua, testu ingurua, eta daukagun impactua, ez? Eta, hortaz, gure eredu produktiboa, gure ekonomia ulertzeko modua, modu integral batean berplantatu behar dugula, eta gure bizimoduak azken finean, ez? Eta orduan, noski planteatzen dula, jaten duguna berlokalizatu egin behar dela, baina baita ere ekoizteko moduak bertan aldatu egin behar ditugula, gaur egun ez duguna zehatzen, ez? Eta nekazaritza regeneratiboa adibidez, ba, lurraren zaintza hori pentsatu behar dugula, ekartzen digu, ba, noski planteatu behar dugula eredu energetikoa non eta nola kokatu beharko dugun, baina bereziki planteatu behar duguna da gure konsumo eredua nola murriztuko dugun eta bueno, planteatu beharko ditugu gehien konsumitzen ditugun eremu hoietan bestelako antolaketa modu batzuk edo trukeak edo nik uste azkenek urtean Euskal Herrian ere egon direla, nolabaiteko esperimentoak, ez? Akupuntura moduan dauden margenetan egon diran proposamen alternatiboak eskalatu egin behar direla, ez? Eta agian apostu ere badator hortik, ez? Osea, eskalatu behar ditugu agroekologia proiektuak, eskalatu behar ditugu komunitate energetikoak, eta eskalatu behar ditugu baita ere truke esperientziak, ez? Eta etxe bizitza kooperatiboak, eta horiek eskalatu egin beharko ditugu, erronka honei erantzuteko. Eta, bueno, bueno, pues igual, hobeto bizitzeko baita ere, ez da? Osa, igual hori da ere pentsatu behar duguna, zeren azkundeak eraman gaitu baita ere, estres eta ez dakitzen bateraino gure bizitzen kontrola galtzera, ez da? Eta, bueno, en fin, ba, irudikatzea baita ere ongizate hori beste beharrak asetzeko beste modu batzuetara, ziurtasunetik, eta genetan proposamena jartzen baldin baditugu, igual zailtasuna dago, batzutan ez baldin baditugu definitzen, ez da? Ez baldin baditugu definitzen nola asetuko ditugun horiek,
sortzen da pixka bat segonkortasun hori, ez? Hor bi zifra gota dituzu da, konsumo, gure konsumo energetikoa jaitsi beharko genukela 150, ez? Gure konsumo energetiko primari uste da, ipatu dela momentu bat. Uste dut, claro, oso zaila da esatea zenbaki hori nola pixka definitzen den, ez? Osa, nola Euskal Herriak planteatu beharko lukeen, hasta 2050ari begira, ez? Ze konsumo, ze energia konsumo murrizketa planteatu beharko lukeen, ez? Baina hartu dezagun hori erreferentzia gisa, ez? Hau da, gutxi gora bera, badakigu gure konsumo energetiko primarioaren murrizketa drastiko batera jo behar dugula, bota ezagun erdira jaitsi beharko ginateke, ez? Hor, ikerketa horretan badago beste datu bat, ni atentzia ditu zian, ez? Errekaleorra auzoko biztanleen konsumo energetikoa bataz beste da, EAEko biztanleen bataz beste konsumaren 20 bat gutxiago. Soilik 20 bat gutxiago. Esan nahi da, horrek ematen dugu non gauden, oza, gure konsumo energetikoaren tamaina zenbatekoa den, ez? Eta beraz, ariketa interesante bat litzateke planteatzea, konsumo energetiko primario horren murrizketa drastiko baterako, ze eje planteatu beharko nituzke gaurtik. Hauz nago, esperientzia, eskalatxiko esperientziak eskalatzearen aukera hortaz, ez? Eta esperimentatzeaz, ez? Egon daitezkeen zeretaz, baina garo, demagustai, 2050era, ko, alako konsumo murrizketa bat planteatu behar bada, eta supozatzen da, 2050-2050erako helburu tarteko helburu batzuk edo finkatu beharko dituzkela, esaten ari gaena da, euskagula 8 urte, ibilbide honetan, ja, saltoak emateko, ez? Eta, ja, ez du balio, ez bazen, pixkate, ez, saltoak eman beharko dituz, ez? Identifikatu beharko litzateke, ze eje, ez, jarri beharko litzateke martxan hortarako, ez? Demagun, etxe bizitzan eta hirigintzan. Hor daukagu konsumo energetikoaren zati handi bat eta emisioen zati handi bat, ez? Demagun mugikortasunean. Daukagun mugikortasun paradigma da jasangaitza edozein lekutatik begiratuta, ez? Industrian. Baina orduan hitz egiten ari garena da rekonbertsio industrial batetaz. 80. hamarkadako rekonbertsio industrial hura, vamos, utziko lukena anekdota batean. Datozen, zer ekoiztiko du euskal industria karbono baxuko ekonomia global baten testu inguruan. Ez dakit norbait ari den horren inguruan pentsatzen, ez? Edo sistema alimentarioaz, oza, gaun dependentzian alimentarioarekin, gure elikagaiak hainbeste kilometro egiten badituzte, daukagun sekulako karbono aztarna. Horrek daukagun dependentzia alimentario horrekin behartu gaude pentsatzera interbentzio bat eskala handian eta denbora gutxian. Ez badugu nahi, ez dakiguna 10 urtetan lehen sektorea pikutara doala, eta Nafarroan gertatzen ari dena da, lehen sektorea jartzen ari dela bestelako eredu baten zerbitzura, ez? Hau da, makroproiektuak eta esportazioari begirako logika baten, eta bar, ez? Orduan, hor, hain denbora gutxian, alako interbentzia egin barba da, eskala, mitzat, euskal eskala abordatu beharko genuke, ez? Eta ambizio handi batekin, ekonomia zirkularrean, hor, bueno, ibilbide osoa dago egiteke, ez? Edo erosketa publikoetan, edo lanaren banaketan, hori bada, zaintzan ikuspegitik abordatu da asko, baina politika dekrezentista bat izanako litzateke, lanaren banaketa bat, eta politika adaptazio eta mitigazio politika klima larrialdia dago kionez, ze baso gintza daukagu, ze monokultiboa eta arrisku bat izateaz gain, klima larrialdearen garaian, biodiversitatea suntsitzen ari gara, inbeste eukaliptorekin. Egungo inkluso inbertsio politika, ez? Atzetik datorren garapen eredu honen inertzia jarraitzen ari gara, osea, HTA eta bere inguruan proiektatuta dauden milaka milioiko inbertsio guztiak, osea, hori eskala hori abordatzen ez badu, ez gara izten, baina inundik inora ere, nire ustez, krisi klimatikoak eskatzen digun, hori ez, helburuetara, ez? Bai, eta arduratzekoa da, nolabait
topatzen garela, eta hau zara bapatean gertatu den zerbait. Osa, uste dut hori ere jabetzea garrantzitsua da, orain arte instituzioetatikan eta administrazioetatikan bultzatu izan diran politikak, eukitzen ari diran impactoak, ikusten ari garen guzti hauek, eta are gehiago, niri kezkatzen nauena bereziki da, ba, adibidez, pandemiaren ondorioz Europatik martxan jartzen da Next Generation diru laguntzen analisia egin ezkeroz, ikusten dana da, ba, berriro ere apostua badala, greenwashing olako bat sustatzea digitalizazioaren bidetik, eta inondikan ere transizio honei begira, ez da? Orduan, iruditzen zait, heldutasunetik, heldu bezala, baita ere, tarduratik behiratu beharko genioke, ba, ze nolako etxea uzten, nola uzten ari garen etxea, ez? Eta gainera inolako transizio ordenatu bat, estrategia bat planteatu gabe. Eta, kontestu horretan, erabat ados nago esaten duzunarekin, erabat eskatzen duela olako abordaje integral bat, eta abordaje integral horretan eta dauden urgentziak, porque urgentzia horiek datoz, ba hori, batxeko lanak nola egin diran ikusita, ba, urgentzia horrei erantzuterako orduan ere, ba, zer ikasi dugun eta zer ikusten ari garen guzti honekin, baitare mai gainean jartzea. Ikusten dugun bezala, adibidez, ba, basogintzako ereduan oraindik ere ze politikak ari diran sustatzen gaur basogintzan elikadura sistemari lotuta ez dala inolako erreakzio neurrikoa hartzen desagertzera dijoan sektoreari begira, osea ez dijoa tendentzia murriztera, alderantziz. Bai? Errelebo falta itzela, inolako lan baldintzak sortu gabe, ez? Gu berriki atera dugu, ikerketa bat, hiru urteta zehondu gara 11 baserri baratza zaintza ekologikoan jarduten dutenen 11 ekoizpen proiektu aztertzen, eta milaka eta milaka datuak aztertuta gero ikusten duguna da, bataz beste baratzazain ekologiko baten soldata 15.000 eurora ez dela urtean iristen, ez? Zein ekartuko du erreleboa lan baldintza horietan? Inori ez diogu desio, ez? Horrelako zera bat, ez? Orduan, benetan baldintzak, oza, evidentziak hor daude, badatoz, aspaldiko urteetatik, ez da zerbait bapatean gertatzen ari dan zerbait. Orduan, en fin, urgenteak diran neurri horietan, nuzete, instituzioek sekulako ardura dute. Nik ikusten dudana baitare, nola ardura horiek, ekozidioaren terminoa epatzen da baita ere azken aldi honetan, ez? Erabakiak hartzen dituztenak erantzunkizun izan beharko dute, ba, ez? Eta alde horretatik, erabaki berriak hartu behar ditugun honetan, diagnostikoa benetan integralak eta kokatuak egitea, iruditzen zait badala, zera bat, eta baita ere irakaspenak ere mai gainean jarri. Zaren gure gorputzak eta gure bizitza jarri izan ditugu makroproiektu desberdinen aurrean. Eta orduan, urgentea honetan, igual garrantzitsuna da gelditzea. Gelditu eta benetan aztertu bere neurri osoan, gure mendietan planteatzen ari diren adibidez parke edo proiektu eoliko hauen aurrean, zein nolako inpaktuak dituzten bere osotasunean. Eta zein Euskal Herria nahi dugun bizi urrengo urteetan, ez? Eta argi dago behar energetiko batzuk ditugula, baina argi eduki behar dugu baita ere, noraino jo nahi dugun baita ere, eraiki nahi ditugun proiektuetan, ez? Eta iruditzen zait ez direla alde eta kontra egoteko iritzi emateko sinpleak, ez? Baizik eta gelditu egin behar da eta bere osotasunean aztertu behar dira. Eta erabaki batzuk hartu behar dira epe motzera, epe ertainera eta epe luzera.
ez? Maila desberdinetako erabakiak ere egon daitezkela, ba, behar energetikoa erantzuteko. Zer egin behar dugu orain, urgenteki, zer egin dezakegu epertainera eta zer plantatu dezakegu Euskal Herrirako epeluzera, eta seguraski beharrak Arabako lautadan edo Gipuzkoan edo baztanen desberdinak izango dira, ez? Eta baita ere kokatuak zentzu horretan, ez? Behar energetikoak Euskal Herriaren ikuspegitik, baina baita ere kokatuak, ez? Eredu ekonomiko produktibo horrek bueno, pose beharrak edukiko dituen ere eskualde desberdinetan. Orduan ariketa konplejoa da. Konplejoa da. Eta beraz, bueno, gelditzea ere momentu bat urgentzia honetan, arrapaladan aurrera jarraitu beharrean, pues akaso zerbait zentzuduna izan leike. Ezta? Eta elkar zainduz. Uste ere batzutan eztabaida hauetan gure marra gorriak jartzerako orduan zenbateraino ari garan ez elkar zaintzen. Eta ber ikasi ote dugun zerbait, ez? Horrez eta bueno, pues hitz egiteko ere patxara bat hartu eta bere integraltasunean inpaktu ekologikoak noski eta bestelakoak begiratu eta bueno, pues hartu tarte bat honetaz bueno, pues hausnartzeko, ez da? Eta zen Azpeitin lagun batekin hitz egiten lehengo egunean, ba kezkatuta zentzu honetan lagunekin, ez? Baita ere tentsio maila oso altu batean bizitzen ari diren kontestuagatik, ez? Eta uste dut ikasi ditugu makroproiektuak zen nolako inpaktuak dituzten gure lurraldean, baina baita ere ze garrantzitsua dan bueno, pues elkar zaintzea, ezta? Eta uste dut hortikan, denbora bat hartzea, patxadas tarte bat hartzea, gelditzea urgentzian, izan daitekela baita ere, aukera bat, baita ere, ez? Bai. Nik uste dut, askotan egiten duguna da hori, ez? Next Generation eta proiektuetan bitartez, Europar Batasunetik eta daitezkeen programa kritikat, eta hori ondo dago, ez? Edo beste batzu dauzkaten, garapen ereduen aurrean, kritika egin, ez? Baina nik uste dut, momentu egitzi zaigula, ikusita zein den egoera historikoa. Osa, ados nago, patxa hartu behar dugula, debateak egin behar direla zai, gainera datua jarri behar direla mai gainean, egin behar dugula azterketa zintzo bat, gauzak bere integraltasuna aztertu behar direla, baina garaia da ekiteko. Osa, nik uste dut, krisi larrialdi, larrialdi klimatiko egoera baten baldin bagaude, da estrategia egokiak martxan jartzeko garaia, eta hortan asumatzeko garaia, eta ekiteko garaia. Ekin eskala eta ekintza politikoaren forma guztietan. Osa, momentua instituzioa eta momentua baita ere, mugimendu sozialak, garai historikoaren tamainan egote, ez? Bezaskundean eskatzen du borroka kultural handi bat. Eta borroka kultural hori ez da egiten instituzioetatik. Eta gaur-gaurkoz ere, nik uste dut onartu beharko genukela, borroka kultural hori bere tamainan egiten, egingo lukeen, mugimendu ekologistarik ez daukagula Euskal Herrian. Ez daukaguna bezala ezkerrik Europan, Europaren noraezaren aurrean, noiz eta kapitalismoak bizitza bera arriskoan jarri duenean alternatiba sistemiko gutxineko sinesgarri bat eskaintzeko kaidenik, ez? Orduan, nik uste dut ere, hor badaukagula pixkat patxada hartzeaz gain reflexio serio bat egiteko momentu iritsi zaigula, ez? Eta testu inguru honetan, nik berriro jarri dut, pixkat ariketa zintzo bat egiteko behar, ez? Indibidualki, gauza bada, desazkunde aldarrikatzea, baina gero, ze puntutaraino gure bizitza propioak, indibidualak, koherenteak diren esan nahi dugun horrekin, edo jabetzen ote garen esan nahi dugun horrek, benetan ze plasmazio dakan, benetan gure karbon aztarnari eta gure zari dagokionez, ez? Orduan, horri dagokionez, nik uste dut, momentua dela jartzeko, konsumo energetikoaren, hau da, gure bizitzen, gure ekonomiaren, esfera materialaren murrizketa drastiko batera eman gaituzten politikak martxan jartzeko momentua dela. Horain, kostinti izan gaitezen, 1950-eko konsumo energetiko primaria murrizketa bat, gutxi asko ekonomiaren, esfera materialaren alako murrizketa batez, ze esan nahi duen. Ze hori ez da inoiz gertatu
inoiz ez da komunitate urbano industrial bat ala murriztu gizaren historian, ez? Beraz, goaz, aldaketak iraultza kultural batera, iraultza kultural bat, suposatuko luke horrek, esan duzun bezala gobernantzan ikuspegitik, jauzi politiko bat ekarri beharko luke, ez? Hau ezin da goiti bera, hau ez da instituzioen gobernantza, oza, demokrazia liberalen tresnak gutxiegi izango dira, halako zerbait kudeatzeko sozialki, zeskatuko du, lehen esandako eta gure egin ditugun eskubide horien loitako asko renuntziatzea eta hori jendeak ez du begionez edo gogoenez hartuko egungo gizarte hauetan, ez? Eta hiru eskatuko du eraldaketa sozial ekonomiko bat, nik esango nuke gizaren historia garaikidean gertatu ez dena, ez? Produkzio, banaketa eta konsumo eredu berriak ekarriko lituzken bestelako ekonomia bat, ez? Imaginatzen hasi beharko gara eta gauzatzen, ez? Datozen urteetan beraz. Hori dena litzateke, hori dena litzateke. Demagun Euskal Herriak asumitzen badu 2050ean bere konsumo energetikoaren erdia, ez? Izan beharko lukeela, ez? Eta hala ere, gelditzen zaigu beste erdia. Beste erdia dena fosila eta kanpotik hartzen duguna. Orduan, Emilio Santiago Muñoren esaldi horri pixkat kasu eginez, ba, alik eta dezaskunde guztia, eta hortarako, hori ez dezagun utzi desideratun baten, oza, pentsatu dezagun gaurtik zeintzu diren politikak, hortarako jarri behar dinak, eta zelan egingo dugun borroka kultural hori. Eta uste dut, deno daukagula hor, ezer pentsatu, ez? Ze, gaur inor ez da modu antolatu eta gizarte mailan masibo baten, egiten ari halako borroka kulturalik, esango nuke nik, eh? Noski daudela esperientziak eta noski daudela gauza, baina nik uste dut oso atomizatuak eta esango nuke egora honi daukan larritasunaren tamainan ez gabiltza bizkat erantzuten ari, ez? Eta hala ere nik uste dut erantzun bat eman behar diogula daukagun beste parte horri. Eta hor, baita ere zenbakia jarri, bai baina, hau da, komunitate energetiko lokalak zenba daude Euskal Herrian momentu honetan, 40 EAEN. Eta Nafarroan beste 4 edo 5. Orduan, zeri itxaroten ari gara, ez? Komunitate energetiko lokalia martxan jartzeko. Eta nola ez dugu oraindik ulertu, komunitate energetiko lokal bat montatzeak daukan balio politikoa. Ez? Ze uste dut, ez gara kostiente. Oso jende gutxi gara kostiente. Ez dela, honezkero, Euskal Herriko herri guztietan legoke movida bat energia komunitate lokalak. Eta oso jende gutxi ari da hortan, ez? Baina hala herri horrek emango liguke, hau da, banak eta edo sorkuntza banatuaren eskala gertukoenak uneko 7 bat. Orduan, hori da daukagun arazoaren tamaina. Eta hori da, ez da eztabaida energetiko bat, da eztabaida ekosozial bat. Eredu energetikoa zuzenean dago lotuta gure ongizate ereduarekin. Eta nahiz eta asko jeitsi, beraz, eta horrek beharko lukien irautza kultura guzti hori egin, eta eraldaketa sozial eta ekonomiko guzti hori egin, eta ikasi irautza politiko bat egin guzti hori aurrera eramateko, behar dugun ikuste dut, Emilio Santiago Muñoren bigarren zatia, eta ez da Green New Deal, ze Green New Deal asko daude. Ez da berdin, Europar Batasunaena, Alexandria Ocasio-Cortezena, edo beste batena. Baizik eta behar duguna da, energia berriztagarrien garapena. Garapena ez egungo konsumoa ordezkatzeko, ze argi dago jeitsi behar dugula gutxienez erdia, edo gure desia hori litzateke, baina bai, beste erdia desfosilizatzeko edo deskarbonizatzeko. Ze bestela, Euskal Herriak ez dio erantzungo bere behar klimatikoi. Eta nik uste dut ere ez gaela jabetzen hortaz. Osa, nik esango nuke helburu ekologistarik handinaiena gutxienez hamarkada honetan eta urrengoan dela beroketa globalaren igoera dezima igoera bakoitza borrokatzea. Osa, hori da jokoan dagoena hamarkada honetan. 1,5 graduko langa hori gaindituko dugun, ala ez, eta hori emisioekin zuzenean lotuta dago. Eta hori eredu energetikoarekin zuzenean lotuta dago. Eredu energetiko horrek soportatzen duen ongizate ereduarekin. Beraz, edo bi gauzak egiten ditugu eskutik norabide argi baten, edo bestela ez gara egizten ez da burundik ere, ez? Eta beraz, nik uste dut Euskal Herria pentsatu behar duela. Osa, itxaron gabe besteek zer ekarriko duten, edo soilik kritika egin gabe besteei, Europar Batasunari, edo dena delakoari, edo Espainiak egingo duen transizio energetikoari, Euskal Herriak eta ezkerreko independentismoa pentsatu behar duela.
Hau da, ze proposamen egingo ditugu energia murrizteko? Ze politika planteatuko dugu, ze aliantza planteatuko dugu mugimendu ekologistarekin, edo zeintzu dira borroka kultural hori egiteko demanda nagusiak, eta horrek ze politika egintza eskatzen du, ze eskuratze politiko eskatzen du. Eta bi, transizio energetiko hau egiteko, bueno, ba, ze aukera, ez, jarriko ditugu mai gainean, eta nola baliatuko ditugu hori, ez? Ez dela aski soilik besteei kritika egitea, baizik eta ordua iritsi zaigula proposamen bat mai gaineratzeko eta ikusteko, ba, nola saiatuko garen bide hori egiten, ez? Gure muga eta gure zaitasun guztiekin, ez daukagu burujabetza politikorik, gauza asko ez daude gure gain eta desazkundea ez da botoi bat sakatuz egiten da zerbait, ze fenomenoak eta prozesua globalak dira, ez? Eta gauza gehiegi ez daude gure esku, ez? Baina norabide koherente bat marrasten hasteko politikak egin ditzakegu, ez? Iritzen zait. Bai, ados nago zaten dezuna, ez? Ba, zentzu hortan ekitea badala, ez? Hausnarketa serio bat eta zentzo bat eta momentu batean ere ba, pausatu bat egitea beharrezko dela eta horregatik planteatzen nuen, ez? Ba, beharrezkoa direla ekintzak epe laburrekoak, bertainekoak eta epe luzekoak, estrategiak uste dute maila desberdinetakoak izan behar dutelako eta aldi berean danoi ez digutela ere interpelatzen modu berean, zentzu hortan ere ardurak banatuta daudelako baita ere, ez? Orduan hor ñabardurak ere nikuzete azpimarratzekoak ere badirela, Euskal Herritikan ere sortu ditugun, beste lurralde batzuetan sortu ditugun degradazio prozesuak ere gure gain hartzea eta gaur datorrenean gurera egoeraren buelta, ez? Geuk be aber ze lurralde daukagu gauden pres sakrifikatzeko, ez? Azken finean badaude baita ere eremu degradatuak zeintzuk diran, ez? Ba, proiektuak martxan jartzeko eremu egokienak nolabait esateko, ez? Ekite horretan. Ados nago mugimendu ekologista ez dagoela bere momentu indartzuenean, segurazki Euskal Herriko historian eta behar dugula artikulazio potente bat zentzu horretan. Dena den iruditzen zait ekite horretan badaudela mugimendu sozialetan eta ni bereziki agroekologia ezagutzen dut, elikadura burujabetzako eremuan lan egiten dudalako, proposamenak aspaldiko urtetan daude mai gainean jarrita eta ez baldin badira gehiago eskalatu edo gehiago geratu benetako izugarrezko oztopoak daudelako egiturazkoak lehenengo sektorean, bai? Eta ezin beste aipatu behar da Europako nekazaritza politika bateratua. Hor jokatzen dalako askotan sektorearen biziraupenaren arlo publikoa, ez? Nolabait, ez? Eta noski badirela hemen ere eskumenak hori bestera batera gauzatu ahal izateko bai orain eta bai aurreko urtetan ere, ez? Orduan, nik uste ekiteko proposamenak elikadura burujabetzatik behintzat asko landu direla, bai ekoizpenetik, bai herritarren aldetik kontsumo eremutik, bestelako relokalizazio proposamenak egituratzeko. Eta hori mai gainean dago eta baditugu adibideak elikadura estrategia lotuta, Orduñan adibidez edo Baztanen ekin izan dituztenak edo Azpeitin ere holako hasi batzuk, ezta? Orduan adibideak badira, momentu batean igual txikiak direnak, baina erakusten digutenak zeintzuk izan daitezken bideak eta eremu horretan behintzat nik uste irakaspenak baditugula eta ekin ere ekin diogula, ez? Azken urtetan. Dena den, claro, testu inguruak eskatzen duen erronkaren tamaina, ados nago, izugarria dela, benetan gaudela sistemikoa dan erronka baten aurrean, eta eskatzen duela izugarrizko aldaketa kulturala. Eta bereziki, iruditzen zait, estenatoki desiragarriak nahi baldin baditugu, irauntza kultural horretan,
badaudela elementu batzuk azpimarratzekoak. Eta bat bada, pentsatu behar dugula, hor banaketaren kultura ere gauzatu beharko dugula. Zeren bestela, planteatzen ari garena da, faxismoak ere planteatu aldituen arrakala nabarmenak, ez, jendartean. Eta kultura irauntza horretan, kultura azken finean badalako, ez, gure balioak, gure usteak, gure percepzioak non duten oinarria, horregatik juten ez hasierako hausnarketa horretara, ez? Subjektibitateen eraikuntza izugarrizko garrantzia dauke, bai? Gure kultura nondik, gure balioa, gure usteak nondik eraikitzen ditugun osatzen dutelako eta irauntza horretarako prestatzeko modua direlako. Eta horiek benetan jarriko dute, eraiki nahi ditugun bestelako ehuntze produktibo horietan sinistea, ziurtasuna ukitzea, eta benetako apostu bat egiteko, ez? Bai politikoki eta bai sozialki. Zer, iruditzen dut, korapiloa ez dagoela krisi ekologikoan, korapiloa dagoela krisi soziopolitikoan, eta bereziki estatuak ez ditugun herrialdeetan dauzkagun baitaren momentu batean mugak hori erantzuteko, ez da? Eta hor duen, ausardiaz heldu behar diogula, gure korapilo soziopolitikoari inoiz baino gehiago. Orain dalako, zentzu horretan, baditugun irakaspenak eskalatzeko, eta horiei begiratzeko, entzuteko, bazterrean utzi ditugun horiek, ez? Hor duen, nik horretan sinisten dut, bene-benetan, hor daukagula etorkizuna desiragarriak eraikitzeko aukera. Eta desazkundea, testu inguru hori aukera bat bezala hobeto bizitzeko izan leikela pentsatu behar dugula, sinistu behar dugula eta gure egunerokora ekarri behar dugula hori, ez? Zer jaten dugun eta zer konsumitzen dugun horretatik eta kolektibora gainera salto eginda, ez? Hori jendartearen eraikuntzan. Bai, ustut bukatu behar dugula, baina... Bai, ez da? Usatzen ari gara, ja. Ni partite azkenengo osnaketa bat, beti ere kostinti izan da sistemak egin alak eta bie ingo dituela aurrera jarretzeko. Eta gaur egun daukagun botere asimetria izugarria dela. Orduan, nik ematen digual bi ikuspegi kontrajarri ditugula, nik ustut ez daudela kontrajarriak, zugitzein duzua subjektibitateetaz, eta proiektu txikien balio kualitatiboa, ez da horiek eskalatzearen aukeraz, ez? Eta ni momentu batean pixkat jarri dut igual azentua gehiago egoaren larritasunaren tamaina, ez da nola horrek eskatzen duen eskala hori abordatzea eta eskala hori abordatzea politika gintzaren dimensio guztietan, ez? Bai, mugimendu sozial artikulatu potente batekin, bai, pentsatuz eraldaketa sozioekonomiko horren ardatzak eta martxan jarriz politikak benetan aldaketa handiak hargo dituztenak denbora laburrean eta horrek eskatzen duen zera, ez? Nik uste dut ez daudela bi ikuspegiak kontrajarriak. Osa, eta Euskal Herrian baukera handia dauzkagula, ez? Udal mailan edo udalerrietan esperimentatzeko gauza oso interesanteak, ez? Eta hortik abiatu gara dela. Oda, hemen ez dagoela pixka da autosuficientzia konektatuaren ideiatik, ez? Eskala lokalean ze autosuficientzia maila eskuratu dezakegun eta ezin dezakeguna non beste eskala batzutan bilatu beharko dugu, ez? Eta hor, planteatu, estrategia koherente bat, energiari dagokionez, bai, elikadurari dagokionez, eta beste, bizitzaren beste esfera batzutan ere bai, ez? Baina uste dut, horrekin batera kontutan izan behar dugula, egungo sistemaren inertziak oso indartsua direla. Eta askundeari eusten dieten, edo askundearen logika horri eusten dieten palankak oso importantea, oso potentea direla, ez? Eta ze puntutara ino, ote gabiltzen ondo enfokatzen momentu enten, non dagoen, pixkat hemen desio dugun eraldaketa honen oztopo edo zera nagusiak, ez? Bat industria fosilistikoa da. Osa, kapitalismoen erregaia fosilak dira, ez? Eta fosilak dira egungo kalte ekologikorik handiena, klimalarri aldea sortzen ari dena momentu enten, gau karbono bomba bat atmosferan, eta industria fosilista honek jarraituko du alik eta gehien luzatzen bere biziraupena, transnazionalen botere korporatiboa izugarria da, eta kontrol demokratikoa, edo zein kontrol demokratikoa dikampo dago, ez?
eta jarraitze dut agintzen, eta hor dago Iberdrola eta Repsol, aste honetan ezagutu ditugu zenbakiak, ez? Eta beraz, nik uste dut Azpeitia aipatu da, ba Azpeitin dagoen eztabaida funts importanteetako da, nola kentzen diogun botere maila handi bat transnazional horiei, ez? Eta modu kolektibo baten abakitzen ditugun azpigitura horiek nola daukaten kontrol publiko eta herritarra, ez? Eta hor dago disputa lerro potente bat, ze horiek dira azkundaren logika trakzionatzen dutenak beste inor baino gehiago, eta gainera kontrol demokratikotik kanpo, ez? Hiru, aberastasunaren metaketa. Osea, aberastasunaren metaketa egingo da, edo kapital metaketa egingo da, geroz eta jende gehiago utziz kanpo, ez? Ze ezin daitekeelako, ja, hasi gehiago, edo batzuk hasteko beste batzuk desazi beharko digelako, ez? Eta desazi, ba, asumituz, desberdintasun sozialen areagotze bat, azkenengo 40 urteetan gertatu ez dena gizarte hauetan, ez? Eta lau, antropologia neoliberala. Nik horri kasu egingo nioke. Hau da, esan nahi da, uste dut ultraeskuinaren mehatxua oso erreala dela. Eta horrek eskatzen duen borroka kulturala izugarria dela. Eta beraz, hori euskal gizartean datozen urteetan, hau egongo da. Ez? Nola prestatzen garen, momentu honetan, sistemaen inertziari eutsi nahi dioten palanka nagusia desaktibatzeko, ez? Oso indartsua dira. Eta irutzen zait batzutan eskerrak egite dituela oso bere baitako eztabaidak, ez? Eta batzutan ba, ez dugula behar beste enfokatzen zeintzuen gure etsaiak. Ze etsaiak hori dira eta ari dira ba, bueno, ba, luzatzen, ez? Pixka sistemaren inertzia, ez? Bai, bueno, uste dut beste kafe baterako ere gai asko dazkeula, ez? Bai, epatu dituzun hauetan ikusten jabardura asko ere badirela, eta, bueno, pues, nire azken aldi honetan banabil ekofeminismotikan erantzunak bilatu nahian, ez? Ekofeminismoa zer dan, ba, bueno, pues, baina zertarako, ez? Balio digun, ba, zentzu horretan, ez? Bueno, pues, aipatu dituzun lau ardatz hauetan erantzunak bilatzeko, ez? Eta, bueno, pues igual urrengo kafe baterako, ez? Uste dut, badugula ja mozteko ordua, baina, bueno, plazer bat izan da. Berdi. Hemen partekatzea hau eta urrengora arte.